Bestalde 1926 urtean, bertso berriak jartzerangoa euskera eder batian. Zuruteginaz kanta ditzagun kantabritarren tartian, euskaldun batek zer egin duen Barcelonako partian. Gipuzkoako errazilena, gurutzen jaiotazia, hobekiago jakitiatik Paulino Euskudun grazia. Orain 3 urte San Jonetan zanbozioan nazia, garai honetan bere mendian dauka Europa guzia. Bataia hori jokatu zuten jende askoren aurrian, ustedean ezan bat bila izango ziran urrian. Diero 3 golpe tiragatik trampanidea txarrian, lehengo kampion famatu horian gelditu zan lurrian. Txarrera ote zihuan esaten zuten batzuak, baina onkoajez eman zituen alde hartara pausuak. Indarrarekin gelditu ditu kampeonaren bezuak, Donostiatik sumatzen ziran nahien ukabilkazuak. Bataia hori jokatu zuten jende askoren aurrian, ustedean ezan bat bila izango ziran urrian. Diero 3 golpe tiragatik trampanidea txarrian, lehengo kampeon famatu horian gelditu zan lurrian. Bataia hori jokatu zuten jende askoren aurrian, ustedean ezen bat mila izango ziran urrian. Diero 3 golpe tiragatik trampanidea txarrian, lehengo kampion famatu horian gelditu zan lurrian. Toki txarrera komeni zaigu pixka bat ardo zarretik, baina Paulinok ez du eraten markaz fuerako zurrutik. Indar handiko gorputza dauka korajetsua barrutik, horren aurian jarri diranak pagatu dute larrutik. Bataia hori jokatu zuten jende askoren aurrian, ustedean ezan bat bila izango ziran urrian. Diero 3 golpe tiragatik trampanidea txarrian, lehengo kampeon famatu horian gelditu zan lurrian. Horren antzeko gizon asko zan lehengo gerrero zaretan, errespetua ipini zuten haiek erromatarretan. Desafiua pagatzen zuten gelditu gabe zorretan, indara handiko belarrak dira Ernio mendi horretan. Bataia hori jokatu zuten jende askoren aurrian, ustedean ezen bat bila izango ziran urrian. Diero 3 golpe tiragatik trampanidea txarrian, lehengo kampion famatu horian gelditu zan lurrian.